proiektuaren inguruan. Bateko gauza izan da gaur ni ona etortzea dena. Orduan, aneri galdetu nion ia zer naiz, badakizu aneren ama naizela, ezta? Berak zer nahi zuen kontatzea, eta egun hauetan gure etxean liburu hau dago. Bai? Liburu hau berez ekarri nuen Danelentzat. Daneli kontatu eta gero, anek eskatu zidan berari ere kontatzea. Eta biei asko gustatu zaie. Bai? Ez dizuet esango zertaz doan. Portada ikusiko dugu. Kontatuko didazu ez zuen niri zer ikusten duzuen hemen. Eta saiatuko gara, asmatzen zertaz izango den ipuina. Venga, zer ikusten duguen? Nor hasten da? Eneko, zer ikusten duzu? Ume bat jolasten belarra. Jolasten? Belarra. Belarrarekin. Zuk hori ikusten duzu, zer gehiago? Esan, Eneko? Naturaleza. Natura ikusten duzu. Esan? Ismael, ez da? Loreak. Loreak. Naturarekin lotuta, loreak. Zer gehiago ikusten da? Zer gehiago ikusten da? Tituloa Ari ikusezina. Ari, erre bakarra dauka. Ari ikusezina. Zer esan nahi du hori? Mutile bat ez du ikusten. Ez du ikusten. Eta mutilaren izena, Ari. Bai. Zuk hori uste duzu. Zer ikusten da, Ane? Zer gehiago ikusten da? Mutil bat, ikusi dugu. Zer gehiago? Koloreak ikusten dira. Dale, zer ikusten da? Letras. Letrak ikusten dira. Letra gorriak? Bai. Zer gehiago? Dena lotuta dagoela. Dena lotuta dago? Nun ikusten duzu dena lotuta dagoela? Letrak lotuta daude, zer dago lotuta? Mutileko belarra. Mutila belarra daukan eskua. Eskuan belarra badauka? Gerturatu Eneko. Dauka kamiseta gorantz. Eta Eta belarra tripan. Esan, Eneko? Igual dauka pikadura bat eta belarrakin sendatuko da. Esan daiteke? Esan daiteke, ez da? Bai. Ari ikusezina deitzen da. Mohameden dio, mutil hau Ari deitzen dela. Aria, badakizu zer den? Bai. Aria. Hilo invisible. Hilo invisible, beraz, hilo deitu daiteke. Ume hau. Mohamed, aldatu dezakegu orduan. Bai? Aria, ikusezina, ez da ikusten. Aria, hilo, ez da ikusten. Hilo invisible. Erderaz, bai, euskeraz, Ari ikusezina. Irakurriko dugu, pizka luzetxoa da, eta bestela ez dugu emango denbora dena irakurtzeko, bale? Eta jakingo dugu zertaz doan historia. Bai? Bukatzerakoan, zeo zer eskatuko dizuet, beraz, ondo entzun, bale? Adi, egon. Hemendik banago, ondo? Venga. Bai, lasai, mugutuko naiz, bale? Denak ikusteko. Bueno, hasiko gara. Mugituko naiz, bale? Irakurriko dut eta erakutsiko dizuet irudia, bai? Bai? Venga. Nura bainatzen ari zen. Izugarri gustatzen zitzaion bainuontzian sartu eta orduak ematea uretan. Harik eta azala simurtzen zitzaion arte. Bazituzten ama alabek hainbat ohitura behin eta berriro errepikatzen zituztenak. Adibidez, amak Nurari gorputza saboiz igurtzen zion bitartean honela esaten zion.
ondo garbituko ditugu hankak, korrika eta jauzi bizkor egiteko. Eta baita oin eder hauek ere, oso urrun iristeko. Eta besoak eta eskuak berdin, gauza asko hartu eta jasotzeko. Egun hartan, ama, Sabela aldera iritsi zenean, Nurak galdetu zion. Ama, zertarako da zilborra? Badakit, zure sabelean nengoenean, zure zilborretik irtetzen zela handitzen lagundu zidan zilborrestea. Baina orain, zertarako dut zilborra? Oh, Nura, erantzun zuen amak. Ez dakizu zenbat posten nauen galdera horrek. Aspalditik nengoen, zuk hori noiz galdetuko zain. Nura amari begira galdetu zen. Begiak zabal-zabalik, tutik ere ulertu gabe. Zilborrean dugu gordeta, sekreturik ederrena. Bai, esan zuen Nura. Zer sekretu da hori ba? Hari ikusezinaren sekretua. Zilborra da hau. Hau da zilborra eta hemen dago sekretua. Nura harriturik gelditu zen. Ez zuen inoiz pentsatuko zilborrean sekreturik gordeta egon zitekeenik. Hain txikia zen, nola sartuko zen ba ezer hor barruan. Baina ez zuen txitik ere esan. Irrikaz baitzegoen hain ongi babestutako sekretu hura ikasteko. Amak jarraitu zuen. Zilborretik, hari ikusezin batzuk irtetzen dira. Eta maite ditugun pertsonekin eta animaliekin lotzen gaituzte, denboraz eta espazioaz haratago. Badakizu zer esan nahi duen horrek? Ba, zu eta ni elkarri lotuta gaudela beti. Baita zu eskolan eta ni lantokian gaudenean ere. Zure alboan naukazula, ikusten ez nauzuenean ere. Eta zu nirekin zaudela, ukitu ezin zaitudanean ere. Izan ere, zure zilborretik, hari ikusezin bat irtetzen da nire zilborrera. Eta alderantziz ere. Beti, galdetzen du Nurak. Bai, beti. Zu nire sabelean egon aurretik ere maite zintudan nik. Zurekin hitz egiten nuen, eta esaten nizun etortzeko nahi zenuenean. Zure zain geundela. Hari ikusezin batek lotzen ninduen zurekin. Naiz eta artean aurpegiz elkar ezagutu ez. Benetan? Bai, benetan. Gauero, oheratu aurretik, Gabon maitea esaten nizun. Eta banekien, egunen batean hementxe bainatuko zintudala. Oraintze ari naizen moduan. Nura unkiturik gelditu zen. Arratsalde hartan, ez zuen txintik ere esan, ama hilea orrazten ari zitzaionean, ezta lehortu zionean ere. Han, ari zen, zilborra ukitu eta ukitu. Gune txiki hartatik, zenbat hari ikusezin atera zitezkeen imaginatuz. Bat amarentzat, eta beste bat aitarentzat, behintzat. Asko maite baitzituen, baina aitona amonengana ere ateratzen ziren beste batzuk.
eta izeba osaben gana, eta lehenguzu lehenguzinen gana, eta bere lagun Maiderren gana ere. Eta baita aritzen gana ere, naiz eta zirika aritzen zitzaion batzuetan. Handik pizka batera, ohean zela, Nurak esan zuen. Ama, baina ezin badutaria ikusi eta ukitu, nola jakingo dut benetakoa dela? Nura, gauza asko daude ikusi eta ukitu ezin ditugunak. Eta hala ere benetakoak dira. Gu hemen gaudela bezain benetakoa. Ze gauza? Esaterako maitasuna. Nik zuregatik sentitzen dudan maitasuna ezin da ukitu. Ez da begiez ikusi ere, baina benetakoa da. Hor dago, inoiz baino indartsuago eta biziago. Edo amonaren etzeko menda usaina. Zuri horren beste gustatzen zaizuna, ez da ikusten, eta ezin duzu ukitu, baina hor dago. Ez alda horrela? Edo zoriontasuna, adiskidetasuna, beldurra, hotzikara bat, edo zarata, edo isiltasuna, edo bildu berri ditugun gerezien gustua. Horren beste gauza daude, eta horietako bat da, hain zuzen, ari ikusezin hori. Arrazoi guztia zuen amak, inoiz ez zuen pentsatu ikusi eta ukitu ezin ziren gauza haietan. Baina berehala jabetu zen, horrelako asko zeudela. Orduan, isil-isilik, gurasoei behin eta berriz eskatutako txakurra etorri zitzaion burura. Indar handiz itxi zituen begiak. Jarri zuen eskua zilborrean eta amak ez entzuteko moduan susurlaka esan zuen. Gabon, Floki. Biharamunean oso pozik jeiki zen Nura. Bapatean, ez zion inolako beldurrik eskolara joateko. Gurasoengandik banandu beharrari. Egunak argitsuagoa ematen zuen, denak ematen zuen ederrago eta atseginago. Egun hartan eta hurrengoetan, aitak eskolara eraman, musu eman eta agur esaten zionean, Nurak susurlaka erantzuten zion. Lasai aita, ari ikusezin batez lotuta gaude. Gero arte. Ondoan sentitzen zituen aita, ama eta Floki, eta amona eta aitona Jose, eta beste hainbat aide eta lagun. Seguru sentitzen zen lagun artean. Eta gauero, begiak ondo itxi, zilborra ukitu, eta hitz hauek esaten zituen. Gabon, Floki, eta txakurra hurbil zegoela sentitzen zuen. Behin, jolastorduan, Nura piratetan jolasten ari zela, San eta Liarekin mutiko bat ikusi zuen negarrez, ateko burdin hesiari tinko begira. Nurak bere lagunak utzi zituen, eta bitan pentsatu gabe mutikoaren gana hurbildu zen. Zer duzu? Galdetu zion. Amarekin egon nahi dut. Horrek esan nahi du, oraindik ez dizutela zilborraren sekretua kontatu. Umeak harrituta begiratu zion Nurari, eta negar egiteari utzi zion. Eseri hemen. Gauza garrantzitsu bat azaldu behar dizut. Badakizu, sabelean zilborra duzula, ezta?
Bai. Baietz egin zuen buruarekin mutikoa. Eta badakizu zertarako den? Ez, zilborretik hari ikusezin bat irtetzen da. Eta amarekin lotzen zaitu. Eta beste batek aitarekin eta anai-arrebekin baldin badituzu. Elkarturik zaudete beti, naiz eta alboan ez egon. Nik ez dut haririk. Bai, denok ditugu, baina ikusezinak dira, ezin dituzu ikusi eta ukitu. Eta zergatik dira ikusezinak? Motel, pentsatu, ez balira ikusezinak, estropezu egingo genuke elkarren artean. Eta ezingo ginateke ibili. Imaginatzen duzu? Begiratu jolastokira. Ume guztiei ateratzen zaizkie zilborretik hari ikusezin pila bat. Ezingo genuke jolasik ere egin. Eta automobilak, imaginatzen duzu, nola egingo lukete harien gainetik ibiltzeko. Eta hegazkinek, nola aireratuko lirateke bidaiarien hariak ikusezinak ez balira? Ezingo lukete, ezinezkoa litzateke, oso divertigarria litzateke, ateak ezingo lirateke itzi, eta ezingo genuke ahoz behera lo egin. Eta igerilekuan, oso bitzia litzateke sabeletik hariak ateratzen direla ikustea. Ikusten, horregatik dira ikusezinak, baina existitzen dira. Sinetzidazu. Beraz, amaren falta sumatzen duzunean, ukitu zilborra, eta jakingo duzu ama zurekin dagoela. Eta zu berarekin zaudela. Ongi? Ongi. Arreba txikiari ere kontatuko diot? Nola ez, kontatu nahi duzu guztiei. Mutikoak irribarre egin zuen, eta piratetan jolasten hasi zen bera ere. Handik egun batzuetara, Amona Rosa joan zen Nuraren bila eskolara. Elkarrekin igarotzen zuten astean arratsalde bat. Auzoko kafetegian meriendatzen zuten, eta mahai jokoetan aritzen ziren, ia denbora guztia. Etxera iritsi eta sofan eseri zirenean, zer egin behar zuten pentsatzera, Nurak esan zion. Amona, badakit egunen batean hilko zarela, baina jadanik ez dut beldurrik, eta ez nago triste. Nura, horrek esan nahi du kontatu dizutela zilborraren sekretua, ezta? Nura harritu egin zen. Zuk ere ezagutzen duzu Amona? Jakina ba, familian denok ezagutzen dugu. Zu baino ezinen falta. Baina Nura besaburuak altxatu zituen. Pena bakarra dut. Ez zaitu dala berriz ikusiko. Bai, pena da. Baina nire beharra duzula sentitzen duzunean, nahikoa da zilborra ikutzea. Eta gero, lasai esatea zerk kezkatzen zaituen. Hariaz bestalde egongo naiz ni, zuri entzuten eta energia bidaltzen. Amaren sabelean egon aurretik ere oso hurbil sentitzen zintudan, eta hitz gozoak esaten nizkizu. Eta azken gabe maite zintudan jadanik. Eta badakizu zer? Barre egiten duzunean, zurekin batera egingo dut barre. Haria mugitu egingo delako, eta kilimak egingo dizkidalako. Eta antzara jokoan ari zarenean, alboan sentituko nauzu, hariaren bitartez, dadoa sentituko dudalako, eta asko postuko naizelako.
Gaur egon garen kafetegiaren aurretik igarotzean, edo katilu bero bat txokolatez beteta edatean, hortze bertan egongo naiz. Zapore horretan eta usain horretan, ariak niganaino ekarriko dizkidalako. Lotuta gaudelako nura, zu jaino baino lehenagotik ere, eta baita orain ikusten duzun gorputz honetan ez nagoenean ere. Ari ikusezinak lotuko gaitu betiko. Zu eta ni, eta horregatik ez dut beldurrik, eta ez nago triste, zurekin egongo naizelako beti. Gertatzen dena, gertatzen dela ere. Asko maite zaitu Tamona, eta nik zu nura, eta nik zu. Ez du besarkatu zuten elkar, eta elkarrekin jolastu ziren, eta barre egin zuten, aspaldi ez bezala. Lehenengo aldia zen, nura ez zela triste jartzen Amonaren aurpegiko zimurrei begira jadanik. Ez zen denboraren joanaren beldur. Bazekien Amona beti egongo zela berarekin, zimurrekin edo zimurrik gabe. Handik hilabete batzuetara, logelan marrasten ari zela, gurasoak deika entzun zituen nura. Nura, etorri jangelara, sorpresa bat dugu zuretzat. Nura, kolpetik jaiki eta korrika joan zen egon gelara. Halako batean, gurasoen oinetan jolasean, txakurkume eder bat ikusi zuen berari begira. Izatza eskerreskuin bizkor mugitzen. Bihotza irauli zitzaion eta indarrez hasi zen taupaka. Eta zorionaren zorionez hankak ahul sentitu zituen. Orduan aitak esan zion, nura, zer izen jarriko diozun pentsatu beharko duzu orain? Nura unkituta makurtu zen, eta lastan egin zion txakurrari buruan. Aspaldi jarri nion izena, ez da Floki, ongi etorri etzera, zure zain nengoen. Polita?